Bizarro taldeko abeslaria da, eta Lehen Lerroa taldean gitarra jotzen dau. Baina bakarlari moduan be gustora jarduten dau. Aitor Regueiro da, oinatearra. Akordea katalonetan erronka bat jarri dutzegu gure buruari. Ta huxe da, puak batu gura ditugu, trukian beste bat oparitxuta. Ea lortzen dugu. Udazkenean grabuko zu, bakarlari moduan lehenengo diskua. Bai, zestoan izangoa, Gaztain Estudiotan zazpi kantu osatutako CD izangoa lehenengoa. Zeri kantatzen dute zu, Aitor? Azkenean CD-a izangoa Jiuga eukiko izena, eta da, azkenean ba, Danimarkan goxotasunari eta etxakotasunari hola deiketa esan ez, Jiuga. Baron da kantuanak dira goxotasunan eta lasaitasun horren inguruan. Noiz hartu jatzun musika egintzarako harra? Ba, esan horrek txikitatik, zene arreba zarrenak akordeoia joten eben, baina gero joten hasi nintzen oin hamar urte eta ordutik ja trena deskarri lauzan eta ordutik txapa. Gitarriakin? Bai, gero bajuakin eta beste instrumentu batzukin inote maulako pinitotxo batzuk, baina bai, gizimak gitarria. Zein da, zure instrumentua gitarria da? Bai, dudarik. Zortzeko hori erabiltzen duzu? Bai. Torrileke igual lehenengo melodixa bat, baina nik uste lehenengo musikia torrela eta geroia beste dago. Zela sortzen duzu kantuak hori da? Zein da torre lehenengo doinua dator, hitza dator, ero kasuan kasu? Bai, nik uste momentuan arabera, baina nik uste lehenengo musikatik azten nahizela eta geroia horrei melodixa topauta jarro zuzendik nahizinen hortik azten dala. Eta gero tablaren gainean bakarrik, zure gitarrerekin edoso? Bai. Azkenean zuzela zure lagunik onena eta zure txerik okerna, ez? Baina oso eroso. Nik uste dut terrenua berez hori dala. Bizarro parte hartzen duzu, abeslari xasara. Bai, bueno, beste lau melomanokin guztona nabil. Bueno, ja sendoketan doian proiektua da, eta uste dut gure nola baita esatetik zutabideak erekitza duzela, eta mendik aurra gauza ahondixe bakitera joko gara. Zein da zure egin beharrekoa, zure papela zein da Pizarron, kantatziaz gainera? Ba, itxoin, eurak musika dena presteuki arte, eta gero ba, zuzenekotan, ba, lik eta zuzeneko potentiena emuten saiatu. Azken behar nik behar hortako baliaketan dotelako Pizarrorez, ba, nire alde iluna tarateko. Zuhause, kantuan, zela sentiruten zara? Ondo, ez dakit, berezisa, ez? Azkenean sekule nahi zola egon, eta geroz eta esperientzia gixo hartu, ba, geroz eta gixo guztain xat, ez? Eta oso entretenidua egisa esan. Zela izan zen, Pizarron sartzia? Ba, izan zen, ostiral goiz baten, Inigok diarri noztala, eta nire nuen gabez lan nila, eta, bak, izan zen, Pizarron sartuko zara, eta nik, bai. Eta gero, lo hartu nahen berriz, eta iratzaren nintzenean, nenek isen amets bazan, o egiz esan. Zok urizu da. Amets hori politxe izan da, ero amets gaizto, bihurtu da. momentu hauz. Ja, bueno, nik uste dute, azkenean, ekipo humano moura ondo gabitzela, oso ondo konponketan garela elkarrekin, eta guztu gaitz. Talde batek babesa moten dau, baina eraberian, bueno, komplikazio gehiago, babestiak beste, babeste batzukin adostu behar duzulako, nun entzaiatu, nun jo. Bai, hori da, azkenean zu bakarrik zauzenean zure samaana zure gainean dau eta erabakian azuk hartu diozu. Eta hori da, azkenean kontrara datorren zerbait. Baina gero beste lau pertsonakin dakotzun irudi kontrajarri hori zatiana nik zuria ez dut gura eta zuk niri bez, azkenean horrek beza helketan dago ez, baina bueno, hor tiroa horrek beha askotan gauza positibo gortetan dira. Hori da, baina gaur bakarri zauz, bueno, gitarrarekin. Bai. Oso lagun honako dilarria, ordan eroso, txian bura. Gauzure kantua, ezken niko dozu.
Bai, ez da izango etorrikoan CD hontan sartukoan kantu bat, baina bueno, azken sortuetan azken kantua da, oso sentitzen naiz eta ne ustez ba bueno, entzule guari ba belarrixan ondo sartzen da kantua. Zein da kantuaren izena? Ondio ez dakit. Momentuz Morfeo da, bere momentuan Morfeo hitza esaten nuelako kantuan gaur egunez. Baina bueno, azkenean da lo ezin osunean nin eta onduan dako zunean pertsona bat zure bila etorrian arratzalean, baina gabean oian ez dagoenean zure bila, ba pertsona horrei buruan tortexakon galdera nik buruan. Horrei die hitzak, baina guk hitz horrei aukeran, ba, kantuan gure ditugu entzun, horregatik, besteri barik, Aitor Egiri hori eskatuko dutzen gitarri hartzeko, da eskerrak emun gure dutzugu. Zuei. Eskerrik asko, plazerra. Zui. Goizeko ordu txikiak eta oraindik esna, hots puskatu baten logalerik ez da, nahiago ditut pilatu beldurratak ezka, barne protesta. Oe berean gaude lozaude goxo, nizure loa zaintzen zain inozo, negarrak isilduz, nire baitan bilduz, zalantzak astinduz. Loa badoa eta joan da zugana nire soa, noiz errepikatuko dugu gaukoa. Galera basartu zait begitartean, zergatik bilatzen nauzu kalean, baina gero ez nauzu inoiz bilatzen alboan lo zauzkadanean. Adabaki bat besterik ez naizenez, ez zauderantzuteko prest, utzioe hau joan zaitez. Ta erantzunik inoiz ez bada, mutu geldituko gara, isiltasuna mina da. Ta minorrek askatu beharrean ezin estuago lozena. Bihar goizean agur simple bat, galdera komplexuentzat. Adabaki bat besterik ez naizenez, ez zauderantzuteko prest, utzioe hau joan zaitez. Ta erantzunik inoiz ez bada, mutu geldituko gara, isiltasuna mina da. Ta minorrek askatu beharrean, ezin estuago lotzena. Bihar goizean agur simple bat, galera komplexuen.